Dena egingo dute. Orduan gaiak, hasteko aipatu duten bezala guain urrian landuko dute geologia. Gero azaroan egingo dugu asteburu pasa, saiatzen gea asteburu pasa hori, programaren hasiera egitean, denak elkar ezagutzeko eta pixkat harreman gehiago ekitzeko, eta hor egingo duguna izango da historia aurrea eta gauen astronomia landuko dugu, bai? Gero abenduan adibidez ilustrazio zientifikoa landuko dute, ez dugu aipatu, baina irtera bakoitzean fitxa bat emango zaie, lan kuadernoa bezala, beraiek berain marrazkiak edo bere notak hartzeko, edo laginak eta hor pegatzeko, eta nahi dutena. Gero urtarrilan espeleologia egingo dute. Orduan, kobazulo batera joango gea, ikasiko dute hori arnesa nola jarri, sotak eta nola lotu, eta segurtasun pauta batzuk, eta kobazulo baten sartuko dira. Eta gero ja udaberria partera, gehioian naturarekin edo biologiarekin zerikusi dakatena, batez ere negu partean espeziak ikustea, txorillak eta entomologia garatzea eta zailago dalako, bai? Baina gero aparte ekoaktibismo ekintzak egingo dituzte ere, mater barkoarekin joango gea, itxasondakinak biltzea, lurpe garbi alkartarekin kobazulo garbitzea eta holakoak ekintzak egingo dituzte.